zen bera, Errezilen jaioa, baserriko alaba, eta noski, elebakarra izan zen gainera, 12-13 urte edo zituen erarte. Eskolara joan zen, herriko eskolara, baina 6-7 urterekin eskola utzi zuen garaia haietan egiten zen bezala, gainera neska zen. Bai, laua nahi, uste dut zituela neska bakarra etxean. Bion gaztetan, 9-10 urte zituela, joaten ziren bere astoakin, Erresildik Tolosako plazara. Eta Tolosako plazan, saltzen zituzten arrautzak eta baserriko zenbait barazki. Eta arrautz horiek salduta lehenbiziko gauza egiten zuena zen, lehenbiziko dozena arrautzen xosekin, han ibiltzen ziren bertso saltzaileak, baziren, bertso papera saltzen zituztenak, haiei zera, erosi bertso paperak. Eta behazun afizioa eta gero bueltakoan, Tolosatik oinez bueltatzen ziren Erresileaino, orduan bertso paper guztia irakurri eta buruz kantatu eta ikasten zuen. Donostiara iritsi zenean, oraindik, erderaz ez omentzekien hitz egiten apenaz. Hori bai, Kixoteren liburu zahar bat omen zuen bere etxean, eta Kixote irakurria etorri zen. Gero maistra ikasketak egin zituen. Izan zen lehenengo emakumeetako bat, gainera Donostian maistra ikasketak egin zituen. Eta aldi berean euskara irakasten hasi zen. Esaten zuen etxe ondoko farmazia batean jarri omen zuen, karteltxo bat esanez, bera prezegoela euskarazko eskolak emateko, eta uste dut egun berean ordu pare batera edo izan zuela lehenengo ikaslea. Eta gero Donostian ezkondu zen, mediku batekin. Egia da, berak lan gehiena gainera egin zuela, ezkondu eta umeak izan eta gero. Maria Dolores Agirre izan zen Euskal Hizkundearen bigarren zuzendaria. 32an, presiski, examina batzuk pasatuta geho, eta ez nola nahikoak, Maria Dolores Agirrek hartu zuen Eusko Hiztundeko lema, eta bera izan zen zuzendari urte askotan, gerra aurretik eta gerra ondoren. Zen Toribio Altzagaia zaharkitua zen. Eta plaza atera zuen, lanean hasi ere bai, baina noski gerra etorri zen eta gerrak denankaz goratu ziren bai. Gerra ondoren hasi zenean berriro lanean, gerra aurretik Toribio zenarekin bai, Toribiorekin lan egin ahal izan zuen, asko miresten zuen Toribio. Gerra eta gero, itzuli eta berriro ekin ziotenean lanari ordurako Toribio hilda zegoen, bai, eta beste, bera bakarrik nolabait hasi zen eskolari tirak. Eta gero, jarraitu zuen, 53 ezkeoztik berriro Eusko Hiztundearekin. Nire ama horri bilizan, Toribio Altzagak eta sortu zuten taldea izan zen hori, baina segitzen zuen. Orduan, eredentzi hori dena berpiztu nahi zuten eta egiten zituzten. Egiten zuten urtean birritan edorla obra pare bat. Maria Dolores Agirrek bai, egiten zuen Santo Tomas egunean. Beste eguna, San Sebastian eguna izaten zen, eta gauza bera. Arratsaldean eta normalean biak izaten zen antzoki izarrean. Eta zen, behar bada gerla aurreko teatro mota bat, kostumbrista eta... Hasieran zian gehien bat euskeraz idatzitakoak eta asko bastante klasikoak edo... Itzulpenarekin ikusten zen asko gozatu izan zuela. Vallejorenak adibidez itzuli zituen. Gero Lorca ere bai, Yerma, Calvo Sotelo, López Rubio, Guerrero, Güero Vallejo, Pío Baroja, guzti horiek itzuli zituen. Amal egin zuen Rabindranath Tagoren El Carcero del Rey euskaratu zuen da
oso zapolitzen. Tik hemen kontatu ditut, 26 antzerki eman zituztela, 26 obra ezberdin. Bi formazioak ematen zituen nolabait, eta askotan bilake bakar batean, dudarik gabe. Bata zen, antzerki obra bat antzestu behar zutenean, prestaketa horietan aritzea, eta bestea zen, aldi berean, euskara irakaskuntzan ere jardutea. Erabaki nuen alfabetatu nahi nuela, zetik gure euskara ahozkoa zan, baina haurtzaro osoan liburu bakarra izan genduen euskaraz etxean, da, klaro, guk ez genekin irakurtzen da euskaraz. Eta hasi ginen aizpatabilo juten, Donostiko konservatorioan Maria Dolores Agirrek ematen zituen eskola batzuk. Alfabetatzeko gipuzkeraz, noski, zetik orduan euskara etzegon batua. Zeinek esan zian, bai, udaletxeak ematen ditu klase batzuk eta bomberotan ematen dituzte. Maria Doloresen klasetara 2 edo 3 urtetan joan nintzen. Eta hor ematen zituen klaseak, eta klaseak bukatuta antzerkiko ensaioak eta hor egiten genitun. Hor izaten zen, leku horrela etortzen ginen, hor, EASO kalean. Garai hartan Victor Pradera zala, baina gero EASO kalea. Konservatorio musikan, 3. bizitzan, han Maria Doloresek ematen zituen klaseak. 7-tatik 8 eta 6-tatik 8 eta gero 8-tatik joten ginen gu antzerki taldekoak, gure papertxoak eta prestatzea eta itea. Aurrena jartzen zuen Academia de Declamación Vasca, el excelentísimo Ayuntamiento de San Sebastián, kanpon letra hundikin. Jende asko elkartze ginen, oso giro ona zegoen, oso giro abertzaldea, oso giro herrikoia, oso gustua eta gure gauzak eta izate genituzten, gure jaiak eta gure festak. Ondo konpontzen ginen. Maria Doloresan zuzendaria eta Joseba Etxebeste da laguntzaile bezala. Eta gaina Maria Doloresek bera bizi izan Urbieta kalean, oso etxe polita. Nik bere etxean, txikitan, eta gaztetan, bastak izen bat urtera arte, ikasten nituen paperak. Eta gero, bazken astean edo horrela, esaten zidan ja, juteko, hori konservatorioko lokal hortara, hor ja antzestea besterekin, eta taldean egitea. Baina bestela, dana, ni entxufada bere etxean. Eta mahalean esertzen ninduen askotan, eta hor ikasten, bera juten zan esaten, da paper guztiak, eta berak esaten zidan, nola egin behar nituen, ze doinua jarri hemen zer, eta gero mugitzen ginen ikasteko. Arke klaseak ematen zituen, gero irratian mintzatzen zen, Basarrirekin batera, euskal irratsaio batzuk bat zituen. Maria Dolores Agirre zan iztunea, oso harritzeko ezan. Irrati gintzan, egiten zuten programa bat baita ere, eta berak esaten zuen euskara erabili zitekeen alor guztiak interesatzen zitzaizkion. Charla con nuestros basarritarras zuen izena. Eta programa hortan lana egiten zuten, hor zeuden Jose de Artetxe, hor zeuden gero zeak Bidegain, Milagros Bidegain, hor zeuden Maria Dolores Agirre, hor zeuden Basarri sartu zuten, gero Oñatibia, gero Zurutuza eta hori sartu zuten 47an. Da hasi ziren Radio San Sebastianen. Lehenago, hau da, Euskal Irratia izan zen horretan hasi ziren. Radio San Sebastián izango zen, han bere zatitxoa, bai beak eta bai basarrik, euskerazko zatitxo batzuk, eta garai hartan entzuten zuten euskera bakarra zen Maria Doloresen ahotsa eta Basarrirena, Euskal Herriko etxe askotan eta askotan. Maria Dolores Agirre, zoragarrizko emakume, zoragarri baizela, behak esaten zuen zoragarri, beha baizela, zoragarri. Oso irekia. Gustatzen zitzaion hitz egitea, kontatzea. Eta dudarik gabe euskaltzale sutsua,
Gure ama baliz bezala, oso ondo ibiltzen ginean behakin. Niretzako festa bat bezala zen. Eta pentsatzen dut maitagarria zalako, musu asko ematen zizkidan, besarkadak, eta nire egian zalean nintzen da behar bada inguruen ez nitu horren beste. Jasotzen nire etxean da ama etzan oso, musu zalea, eta horrela, eta pentsatzen dut, honek ematen zidala oreka hori. Maitagarria. Bueno, beste amoina goxo egitako bat, nik esan, maitagarria. Da oso far hortz batzuk erakutzen zituen. Gero oso emakume planta ederrekoa zen, alta zen, oso guapa zen, hile beltz-beltz, moño eder batekin. Goan dut hori hilea oso dotore, orraztua, eta makillatua, Espainiak margotuak, eta zen nolako dotoretasunarekin ibiltzen zen beti. Eta ja 80 urte zitula ere, zen nolako maitasuna euskararekiko zeukan, oraindikan euskarazko klaseak ematen zituen. Eta 82 urtekin hiltzen. 80 rezakizan bat, 80 urtetik gora zituen hiltzenean, baina jarraitu zuen buru ezin argiagoa edukitzen, eta azken momentura arte izan zen, baina emakume oso zentzu guztietan. Lehenbiziko izan zen teatroaren historian, bigarren Gerra Karlista bukatuta, Marcelino Soroa hasi zen. Marcelino Soroak pasatu zion lekukoa Toribio Alzagari. Eta Toribio Alzagak pasatu zion Maria Dolores.